Okerez baldimanago, ostiralean kontzertu izan zenuten, larun batean ere bai, igandean ere kontzertu izan duzue. Noiz daukazu hurrengo kontzertua? Datorren asteburuan berriz, Eta datorren asteburuan berriz ere ostira larun bat igande? Ez, datorren asteburuan ezberdin. Larun batean ingoitugu 2 kontzertu. 2 kontzertu larun batean. Bai. Hau da, Gozatigiren bizitza erritmoa 2026an? Momentu hontan bai, zuzenekoak emateko garaia da, egia da, urte osoa pasatzen dugula kontzertuak ematen, baina guai azten da, epokaik fuertena guai da, garai fuertena guai da. Eta, bueno, egia esan, guai zuzenekoek prestatzen, denbora pila pasatzen dugu negu osoan, eta egia esan lan dexente egiten dugu bai. Eta esate baterako ni badakit Gozategi taldearentzat plaza benetan gauza importantea da. Urte osoan Euskal Herrian plazak ez dira posible. Erretiro garai hoietan non aritzen da Gozategi, esan nahi dut. Musikatik bizi zarete? Musikarako biziga, baina ez ga bakarrik musikatik bizi. Beste lan batzuk ere baitugu aparte. Zui Asier irakaslea zara, ez da? Irakasle naiz hemen, Tolosan, musikak launtzeigu bizera uten, baina... Hortatik bakarrik ez zarete bizi. Eta zure kasuan okertz baldimanago inmobiliaria bat, edo... Bai, koñata batekin batera, badaukagu inmobiliaria txiki bat Altsasun, eta bueno, musikako kontuak ez ditugunean, han sartze ditugu gainontzeko ordu guztiak. Zuek urteak daramazkizue plazetan giroa sortzen. 35 bat urte izango ditu ja Gozategi taldeak. 35 urte hauetan gainera, nik uste dut azken urte hauetan batez ere, berriz ere, benetako indarraldi batean dagoela Gozategi taldea. Inoiz baino gehiago jotzen, edo oli dirudi behintzat, eta ez hori bakarrik, inoiz baino jende gehiago aurrean duzuela, eta jende gazte pilo bat aurrean duzuela. Baina hori ez da, Gozategi taldean bakarrik, eusete fenomeno hori dala orokorra. Erromari taldek eta ere oain jendeakin jotzeue. 80 hamarkadan sortu gineanen, plazak indartzu zeuden, auzotako jaiak eta itezianen da jendia moitzezan, baina 2000 bakalaua sartu zen garai hartan ja plazak ustu intzian. Musika talde asko kutzin zuen, zaila zen, baina 2013 aurrea, guen aurritu da urtetik urtea, koska, eta oain nik usteat plazak indarra ondila ekaela. Bai gukin eta baita beste erromari taldekin. Eta zuek, ez dakit, duela 35 urte hasi zinatenean, planteatzen zenuten gaur egun 26an hontan aritzeko aukerarik izango zenutenik, edo ez di olako ideiak asterakoan eta buruti pasar egiten, ez dakit, ze ideiekin hasi zinaten? Zuek zenideok hasi zinaten. Euskadi irratiko aurreneko disko batean dunen aurreneko elkarrizketako baten, da, listo bat, atea zuen disko eta bain zuen helburu hazin data. Nik erantzun hor, nik ustetuko litzaideak, hemendik 15 urtera, Gozategi taldeak talde izaten jarritzia. Bi aldize pasa dugu. 15 urte, eta irugarrengoa bilagoaz. Irugarrenaren bilagoaz. Kasi 45 gertuago, kasi hori baino. Jo, Asier, Ainoarekin, Arrebarekin, etxean hasiko zinaten zuen Trikitixarekin. Trikitixa, bestea panderuan, kantuan, eta lehiaketa batzutara aurkezten. Batean Inigo azaltzen da zuen bizitzan. Noiz azaltzen da Inigo zuen bizitzan bere txarango eta bere instrumentu handinu hauekin? 16 urtekin hasi nizanik klasek ematen Arbizun. Aitakin juten nintzen. Arbizun gainera. Arbizun basan ditun, ez tegin zenbat, 20 urteo klasek ematen. Oriotik Arbizura. Bai. Oain urruti badima do, leheno urruti jo zeon. Eta honek, beak, sakanako guztik, baki Arbiztuko urdiengo berri, otxarriko berri, o lakuntzako berri, baki eta honek basekin oriotar bat etortzezala klasek ematea. Eta egin egun baten, gu jotzen, Arrebate bilo jotzen ginen, eta aurretik hortzi taldia, folk talde bat ikusi nuen, tipo bat, flako bat, okaro garrin da, txarango bat jotzen da, eta, beha ez hautzeko aukure zen da, hau ez, fletxazo horri izan zen. Elkar ez autu gendun, eta zen, egunen baten zerbait, protu behiau. Hora utzi gendun, alako baten juntatu ginean behin, kaja ritmos txiki batekin eta bajuakin da tekiliakin, da aurreneko kanta jogon duenetik emozionatu ginen, da uno. Lehendabiziko fletxazoa Asierrek izan zuen, nik jotzen nengola, eta bigarren fletxazoa nik izan nuen. Hor, jotzen hasi ginen lehendabiziko momentu hortan, somatu nuen olako
indar berezia, eta ostra, hau zer da. Beraz, iruko modura, erritmo kutsa batekin etorrelakoekin. Baina bapatean iristen da, beste kolpe bat emateko momentua, talde oso bat osatzeko momentua. Gainera horretan, 90ko hamarka hortan, egundoko iraultza badago Euskal Trikiti munduan. Garai batean, trikiti mundua denok ere lotzen genduelako bat soinuarekin, eta beste panderoarekin, batean, taldeak datoz, alako formazio haundia datoz, eta soinu horren barrioan aldaketa bat ere badago. Bazakit, garai bateko fandango eta harinarinetatik pasatu garelako, trikitia, rock eta pop eta beste hainbat estilorekin lotzera, ezta? Hori gozatekik aldaketa hori ze momentutan ikusten du eta noiz esaten du. Hau da gure bidea. Nik uste hori erabaki hori eskendula hartu, hori gertatu nintzen. Bikote bezala hasi ginean, bajua sartu gendun, gero Fran Iturbekin hasi ginean laukote bezala, abesti batzuk ingenitun, maketa bat grabatu gendu, maketa horrek arrakasta izan zuen diskua grabatzeko aukera etorri zitzaigun, bateri bat sartu gendun, ordu trikitilerik batzuk ekipo alkilatu batekin jutia etzan Ez da burutik ere etzan pasatzen. Erabaki horiek tokatu zaigu horre gotia, baina erabaki horiek guk ez ditugu hartu. Nik uste momentuak eraman gaitula. Duela hilabete batzuk inigori ditu nion, ez esan nion, zenbat denbora da diskorik ez duela atera gozategi taldeak. Bilduma lan bat, etorralako lan batzuk eta egin dituzue, disko berri bat ez duzuela ateratori. Eta berak esan zian, hau Asierreko oso serio hartzen duen gauza da. Asierre gainera kantu berriak egin behar direnean, eta kantu berri horiek ja gauzatu behar direnean, eta grabatu behar direnean, horretara bakarrik egon nahi du, eta horretarako momentu honetan ez dauka denborarik, eta halako esplikazio bat eman zian. Baina ez da hori bakarrik gauza, ez da momentua da hitza. Hori komentatzen zen. Netzako hori da, gozategia bi urtu bat talde bat, plazeta gozategia hitzea jutena, ez da jun azkeneko kanta entzutea. Edo bai. Edo bai, hori bai, lehenengo urten gure eskuda gontzako imaginatu librea abesti jain gendun, abesti batzuk badezkau, horrin da, baina norbeak sentitu behar du momentua dela atatzeko, ez fortzatuta edo disko bat atea behar dekau datorren urten lan egiteko, edo gu hain ikan jute garen da plaza baten atzo bertan, o asteburuan bertan, jotzen nahi ginela ikusi Bizkaia jun, Araba jun, Nafarroa jun, itxen jardun. Danak, zugindako, oindela 30 urte ateatako abesti batekin danak gozatzen ikustia, hori placer bada. Erromeri bat iten aizea, zure abestikin iten aizea, eta jendeak asko, jutea hori entzutea, jutea. Bai oingo gaztek eta bai lehenoko... Alere hor pizkatxo bat hola, bajuti bezala pasaduzu hasi, baina esan duzu, kantuak badaude. Beraz, zerbait etorri litekenaren itxaropena eduki dezakegu orain. Etorriko da, baina gertatzen da oin hortan murgiltze baldin magea, nik adibidez emazaren gandikan banatu inberko nuke, eta... Zeme alabak hori pasa, eta... Hoi da. Nik gehi ez nahi. Eta beste gauza bat bai, talde asterakoan, elkarrizketa batean esan omentzi zuten noizart, eta 15 bat urte, bale. Hori orduan esan zenuen, eta 2026an beste zenbat urte jarriko lituzke Asierrek edo Inigok. Beniton rekorra pasaberra kaukuk. Gainditu gara. Hori gainditu gara, zio. Oanik kilometro batzu bazuzke gordua. Hori dikan erdia eskaiatu. Inigoz gain, Imanol Anai ere taldeko gitarrista daukazue, azken aldi honetan beste lan batzutan ere ikusten ari gara, La Orejarekin bira egiten, eta guzti horretan, nondik etorri da Imanolentzako aukera hori, ze, bi mundu nahiko ezberdin ikuste ditugu, ezta? Konta iguzu pizkatxo bat hori, mesedez. Azken hilabete hauetan, Pablo Benegasek talde utzi behar zuenean eta hori, berarekin harremanetan jarri zian, eta hori, alde batetik bazekitelako nola jotzen zuen, eta beste alde batetik pertsona bezala ere ezagutzen dutelako, eta beraintzako oso importantea da, furgoneta batean sartzeko garaian nordoan, ondoan. Karo. Eta kontutan hartu berdade bai Euskal Herriin, erromeritan edo dabiltzan musikok daukaten maila. Danak ezagutu ditugu, Ruben Caballero, Igor Telletxea, Mikel Irazoki... Opentsa. Pensa, Nundaon. Miguel Boseren bide guztia markatzen ari musikaria. Baina danak gure erromeritan ibilitako, erromeritan ikusituko trekitaken, maixeta itziaren, hor ibilitako jendia da.
Alegia, hemen ikuste ditugunak, ez dira gutxietzi behar. Imanol, orain Laurejarekin ari da, baina Laurejak libre uzten dizkion tarte horietan, badakit zuegana bueltatzen dela. Ze momentu honetan gu hemen ari gara gune berezi honetan, hau Ander Zubilagaren eskola da, ez da, hemendik ari gara egiten, momentu honetan zuen gitarrista dena, eta bera ari da zure anaia Imanol ordezkatzen. Baina Anderrek lehenago esaten zigun, ez ditut ala ere kontzertu danak egiten, uekoren batean tokatzen baldin bada hauekin aritzeko moduan, ura etorri eta bera hauekin aritzen da. Nea naia da. Gure, neri ere, bai. Bai. Nederra, euria ari du, baina ederra da plazetan. Gozategi taldea, zuek urte guzti hauetan egin duzuen ibilbidea, agian ibilbide guzti horren momentuko erretratu oso on bat izan liteke Alboka izeneko pieza. Okertz baldiman agori taldearen lehen momentu haietan egindako pieza haietako bada, gero gainera lehiaketa baterako egintzen hori, ez da, hasi, Bai, taldia gu talde nazi baino lehenu egindako igual izango dagoa. Gua gintzen, Euskadi irratiak pisa berrien txapelketa antolatzen hasi izan, eta nik uste gure sormenare hortikan, horra zizala, atrebitu ginela, hortikan gauza kantak eta itea eta hola. Aurreneko urte nintzen fandango eta trikitixa, Norki eta Ekuadorren dago kito, ingenitun, Pentsa ze bi pieza, 16 urtekin. 16 urtekin hasi. Hau, 17 urtekin, Albokarra joka eta hauen digane bidan nola da. Eske esan nahi nuke horrekin, zuek hori egin zenuten, gero etxepe etorri zen, hortik egin du alako rollo urbano batera eraman duela esango dugu, eta zuek ere, zeuen bersioa horretara moldatu behar izan duzuek gaur egun, ez da? Horren ondotik. Bai, behaien grabazioa eskatu genion eta sartzitugu, behan izpetzuk eta sartzitugu, eta hoain urte askotan ez bezala hoain, eta pata iteune, ja plaza da dana marrukastea. Nola egiten duela, tarapata esan duzu? Tarapata. Bai, tarapata. A ber, entzuna genuke hori, Asier, mesedez. Beste txarangoekin. Baina, Asier bakarrik dugu. Vale. Venga, guazen. Oh! Asier, notatzen duzuela plazara ateratzen zerinen esate baterako hemengo lehenbiziko notoi jotzen dituztunean, ja notatzen, ufa, jendea gora dator. Ze piezekin notatzen duzu hori besterik? Ze momentutan, edo zuk inigo zerbait egitu duzu, ja jendea badaki zer datorren. Gehien bat bain, hautsakin, gehien bat da, porru patata aztekanen, santur, txinda, torren aztekanen jende guztia gora etortzea, o gure txikitako kanta, ja, estribillo bakin aztea de bai, eta... Eta honekin ere bai, pieza honekin ere bai. Bai. Pieza honekin ere bai. Bai, Edo- hiru pieza horra aipatu dituzu benetan klabeak direnak, Txikitako kantak esate baterako, gero baita ere porrupatata ezinbestekoa, eta gorain Albokaren hau. Hala ere, gozategiren ibilbidan kantu pixukoak asko daude, ez dakit, nor hasiera hartan, ze izan zen nori norkura. Gazte nora hoa lehen diskoan baita ere, edo ez dakit, nirekin. Uste tandina izan dela nirekin. Horre aparteko kapitulo bat eskatuko liguka, ez da? Bai. Gehiena horrek eman digu. Jendiako bain igual gehiena hori ez du eskatuko, baina guri gehiena eman digun, bueno, momentuko eman digu, ez da? Norkek izan zuen arrakasta, eta horretik gani uki gendun, nirekin gara batzuk aukera, gero kalambreak egun honek oso ondo funtzionatzeu. Bai, ze politia egunon. Ini, ze politia egunon. Egia da, kantu bakoitzak badaukala bere ibilbidea, eta askotan, jende askok esaten digu, ez zaite aspertzen hainbeste alditan kanta jotzeaz. Hori da, maitasun gorrotu histori hori, ez da? Ba, nik uste dut gure kasuan ez dugula hola ulertzen kantua. Gutako kantua da instrumentu bat, erabiltzen duguna, hor plazan beko partean dagoen jendearekin zerbait komunikatzeko. Eta hori aldiro diferentea da. Fanzan ostiralekoa eta datorren ostiralekoa diferentea dira. Pertsona diferentia dira, eta pertsona berdinak baldima dira, bakoitzan dako momentu hori da bizidana. Eta plazak hori dauka. Guk esaten dugu gaur egun gizarteak behar duela plaza. Plaza aukera bat da. Batez ere, jende oso gaztea dan hoiendako. Zergatik? Bapatean deskubritzen dutelako plaza harremantzeko toki jator bat.
beste modu batean harremanak sortu daitezken tokia. Bueno, instrumentuekin, hor, nirekinekin gustatuko litzaeke nirekinen abia puntu bat egitea, edo ez dakit, edo nori nor batena, edo txikiteako kantak ez, esan duzu bezala, ja kantuan hasten gara, baina hola abia puntu batzuk, edo zuk txarangoarekin, edo gitarrarekin, edo basuarekin, hola kolore pizkatxo bat emango bageni honi. Bai. Notik abiatuko inak esate baterako? Nirekinekin, bai. Nirekin, oso ondo. Bueno, instrumento katzen ditugu. Hau, txarangoaren hau nondi datorkizu, Inigo? Hau, txarangoak, bueno, hauek instrumentu, ez da gita, andinoak dira, ez da, edo... Txarangoaren historia luzea hogat. Gitarra ikasten hasi nintzen Alsasuko irakasle batekin, eta harrek bidai pila bat egiten zituen. Eta uda batean pasatu zituen bi hilabete zean, La Pazen, Bolivian, eta han ezagutu zuen txarango hauek eraikitzen dituen... Lutierra, aitona dana, gaur egun Joan Atxa, 83. urtean, bidali genuen sobre txuri batean, papel, karbon edo akarratzen zareten hola zen, kalkak egiteko erabiltzen zen hori, sartu genituen 25.000 pesta, eurot, oso dolarretan. Ondo tapatu, papel ikatz, papel... Etzedian nabaritu nume pasatzerakoan ordirua zegoela. Pentsa nora zijoan, Boliviara zijoan garai hartan. Eta eskatu zigun baitare, txarangoa berez da egur pusketa bada, pieza bakarra da. Pieza bakar batean mastilla zati bat, gero gorputza besta bat. Pieza bakar batean da. Ustuta dago. Gero ustuta dago, eta gero tapa hau da pinokana da. Eta oso resonantzia polita ematen diolako, baina garai hartan Bolivian pinokana da aurkitzeko arazo handiak zeuzkan. Eta orduan galdetu zigun ia guk hemen lortzeko modua geneukan. Eta aita zurgina zan. Eta orduan, hori berdau, esan zaila, hori berdau. Zenbat berdun, zenbat. Bialduko dago, ez dio zan, pusketagoa bialtzea, egurra bera baino. Claro. Eta bapatean, egun batean iritsi zan periodiko horri pila batekin, holako urdaiazpiko moduko bat. Hau ze ostra, hau zer da. Paper uraken du eta txarangoa zan, nire lehen biziko txarangoa. Igual pasatu zan, 10 hilabete edo pasatuko zian eta iritsi zian. Eta hauxe da. Hauxe da nire hasierre eta gero nik musikarekin izan dudan harremanik fuertena, txarangoa. Wow. Eta hola, zautu nunik ez, txarangoa. Txarangoa jotzen ez zautu. Atxa jaunaren instrumentu berria jaso zenuen, esango zenuen, berriz ere instrumentu hau hemen da nirekin. Bai, hola. Emoiztazuz musutxue, maitie, hartu xugurruxu, guztixe, ero aixu bixot, tristie, zure bixotzarekin. Emoiztazu portxue, zorginen, atetxu baten, berdinen, begitxu borixen, zaminen, zendatu isu nirekin. Jo, alare, okerez badimanago, hau bizkaieraz da kasunetan, hitza bizkaieraz dira, Jon Maiak prestatutako hitzak dira, ez da? Hasieran itziren bizkaieraz hitz hauek, ez da? Hasieran... Harrek, lehenuo intzun, beak bere bizipen badagaina, eta lehenuo euskara batuan intzun. Baina bi egun eta etorri zain da, zer utzi eta etorri hau. Eta bira zer. Karo, bizkaira nunbait euskararen maitasun hizkuntza esango du, ezta? Bai, goxuago da, isa gehiagorekin, eta gainera deigarri egin zitzaigun hau ateratzen duten garai hartan, bazuek bizkaira zabesten etorrel, eta gero jakin genuen, hori nola zen lehen da bizi, euskara batuan egindako kantu bat, baina berehala konturatu zinatela, ez, hau nolabait goxatu behar dugu, nolabait ere gertuagoko egin behar dugu, ezta? Zuek abesti hau egin zenutenean, abestia idatzi zenean, prestatu zenean, gero grabatu zenetunean, eta hau ja, erakusteko moduan jarri zenutenean esan zenuten, hau bomba bat izango da. Edo... Ez, bomba bat izango, ez. Funtzionatuko zula polita zala eta guztuak gaitu ginela, bai. Da gustatuko zala, baina gu beste abesti batzukin gertatu zaigu, honek funtzionatuko eta... Gero ez. Hor gatu ja, bai. Edo iten hasi eta gero emaitzakin guztuak gaitu ez, o hasierako ideia bat bomba bat edukita gero eserrezen, hor gatuan...
Hau da, musikaren misterioa. Eta Bai. misteriorik zoragarrina gainera, ez da? 2006an ate gendunen diskua osategi.com, porru patata ate gendunen, porru patata izan Letroiek zuriak dira, ez da, Asier? Porru patatak eta horiek oso estilo Asier Gozategi dira. Esan nahi nuke humore puntu horrekin, satira horrekin, egoeraren, beti dago Gozategiren kantuetan alako egoeraren erretratu bat, Mariano Rajoyren helikopterua, ez dakizer, badakizer. Mariano Rajoyin, Marianok lurra joik. Hori, ezer esan gabe gauzak, esate gau. Hori. O, hartzai blues, kontakatilluz, argibilia digandateko luz. Baina, guk hartzailuz ez dugu aipatzen. Exactamente. Jendeak, ulertzeko. Baina beti ere esperantzatik. Ez, baina, Asier, hola, letroiek eta, ez? Horiek zurea dira, ez? Ba, hori da, bertzolaritza asko gustatzen zait, eta humoria asko gustatzen zait, eta hori. Baina batzutan, ez da iristen, esatetena, porru patata, aurreneko 10 urtetan jotzen gendu, baina kanta bat gehiago zan. Pandemia baino lehentxotik hasi zan, da bain gure nik uste kanta bat plazan derrigorrezkoa jotzekoa porru patata da. Nik ez dakit hau jendea noiz ikusten eta entzuten arituko den, baina hau bazkaltzeko garai ona izan liteke. Ni porru patata bat orain ondo prestatuz gero probatuko nuke. Vale. Hauekin da porru patata? Ez, beste bat. Zer bila bat zuzenen? Bai. Beraz, zuen porru patatak kolore urdina du, Jo, Bueno, Gaur bai. Euskal Sukadaritza berria izango da. Bai, Gaur bai. baixuan eta baita soinuan ere. Akordeoian nik jotzen do, do menor eta do mayor, orejarekin entxungo, Gozategi kale gira, ta Sevillan giraldilla, Ipurdiko pelotilla, zapatari zapatilla, Guardia Zibila. Wow! Jo, benetako klasikoa. Wow, eta gero txikitako kantak, hor ere, egiten da momentu honetako gizartearen, eta batez ere, lehenago esaten genuen pandemia inguruan, eta batez ere, etorri den barregetoi, eta momentuko musika hauen alako kritika bat ere badago hor, ez da? Bai, humoretikan idatxitakoa dago, humoriekin marrastuta dago, kanpotikan, baina gai oso serio bat da. Zemuz moldatu da Gozategi garai berri hauetara, esan nahi nuke sare sozialen eta garai hauetara. Bai, txarro izten jo. Egia da, denbora pasala, bai konturatzen gala, agian ez da lain beharrezkoa. Eta alde hortatik ere, nik uste dut, alderrikapen puntu bat ere badukagula, industria itxi hortatik aparte ere beste bizi bat ere egon daitekela, ez? Eta hori nahiko genuke ere. Hora egun jendean neurtzeu, sare sozialetan zenbat laik, o zenbait atxegin dut, o zenbait jarraitzaile dezkan, nik asko ze nahi eta plazak beteta euki, o tabarna batea sartuta gure musika ditu. Beste tabarna eta sartuta hemen gure musika zio, beste nun baitea jun festak gure musika zio, hor, musika bizirik handaula. Ez gu, inigo eta ziarro baizik eta osotegin musika hori, hor da, lau hainikan etolosa jun, tabarna batea sartu, bestea sartu eguarditan, poteko garai horietan, gure musika asko erabiltzea, horrek esan nahi du, alaitzeula, o zerbait, hori nezako, sare sozialetan atsegin dut, milioi bat atsegin dut, jasotzea baino. 35 urte Gozategi taldeak, hori behar den bezala ospatu behar da. Oker ez baldimanago taldearen inguruko dokumental pelikula bat badator? Bai, ez dakit taldeari buruzkoa dan, edo taldeak plazan sortzen duenari buruz. Noizko espero behar du hori gutxi gora bera? Ba, nahiko genuke irailan aurkeztu. 2026ko iraila. 2026ko irailan. Eta gero 35 urte horiek direla eta bira berezi batzuk ere edo kontzertu berezi batzuk ere egin dituzu, ezta? Bai, nahiko genuke ospatu lau hiriburutan behintzat, hegoaldeko lau hiriburutan behintzat nahiko genuke ospatu, bai. Bueno, hegoaldeko esaten duenak iparraldeko ere esaten du. Agian, Baiona bezalako festa batzutan sartzea igual ez da hain erraza. Baina, bueno, saietuko gara.
Iruña, Donosti, Bilbo, Gasteiz, Baiona, bueno, gauza borobiltzeko, Donibane Garazi eta Maule ere bai, eta elkarrizketa hau behar den bezala borobiltzeko mesedez. Jas, gozate gitarra. Gure txikitako kanta, kanta ederrenak, gaur egun entzuten ez direnak. Gure txikitako kanta, kanta ederrenak, euskera ziren gehienak.